Bai, esango nuke baten batek jaso ditula, ez, eskainitako zerbitzuen sariak, ez. Argi dago, esango nuke Euskal Herria Bilduko kideak gaur konpartitzen dugula herritar askok bizi duten sentipen hori, ez. Eta da, batetik asarrea, ez, horrelako gertakarien aurrean, baina baita ere, sorpresarik ez izatearena, ez. Tamalez, olako gertakariak ematen dira, eman izan dira, eta segura asko, ez dakigu, baina ez dira lehenak izan, eta agian, hau gaulako gauzak normalizatzen baldin badira, ez dira azkenak izango, ez. Badakigu, Gotzone Sagarduik azaldutako kultura aldaketa horretan, osasun sistemak izan bertzuen kultura aldaketa horretan enkajatzen duela horrelako zerbaitek, baina jakin nahi duguna da horrelako izendapenak, horrelako prozesuek bat egiten duten Imanol Pradales lehendakariak legislatura honen, legealdi honen hasieran planteatzen zuen itun etiko horretin. Itun etiko horretan planteatzen zen, ez, ejemplaridadez aritu berginela politikan, eta ez dakit Osakidetzan gertatzen ari den guztiarekin, Osakidetzan dugun egoera larria ikusita, Osakidetzan dagoen mediku falta ikusita, osasun sailburua pribatura joateak ejemplaridade horrekin bat egiten duen, ez? Eta horregatik gaur interpelatu nahi genituzke, bai Imanol Pradales lehendakaria, bai Eusko Alderdi Jeltzaleaz, egia da Gotzone Sagardui sailburu izan dela azkeneko legealdian, baina horretik beste kargo publiko batzuk izan ditu, eta Eusko Alderdi Jeltzaleko militanteari izan da, beraz jakin nahi dugu baita ere honek enkajatzen duen horrelakoak bat datozen politika, Eusko Alderdi Jeltzaleak politika ulertzeko moduarekin, eta jakin nahiko genuke baita ere Eusko Alderdi Sozialistak ere zer duen esateko honen aurrean, ez? Erabaki hau, edo hau ahalbidetu du, edo nolabait baimendu egin du Jaurlaritzak, eta horren parte ere bada Alderdi Sozialista, eta jakin nahiko genuke, ez? Nik uste dut, segura asko azkeneko egun hauetan, hurrengo egunetan, esango zaigu hau legala dela, izango da legala, baina uste dut ez dela ez etikoa, ez estetikoa, eta ez da doainik gertatzen den edo inokua den zerbait, ez? Uste dut horrelako gauzaek desafekzioa handia eragiten dutela, eta dagoeneko dagoen desafekzio hori areagotu egiten dutela, ez? Ezin ditu normalizatu normalak ez diren gauzak, bai? Eta horregatik, lako gertaerak larriak dira. Seguro nago, eta erderaz ere esaten nuen, Errebeka Uberak ez nik, ez dugula jasoko, gure politikako lehen lerroko ariketa hau amaitzean ez dugu jasoko osasun arlo pribatuko olako saririk, ez dugu jasoko. Politika egiteko moduak beste modu batean ulertzen ditugulako. Eta uste dut, olako gertakariek, hori, ez, herritarren desafekzio hori areagotu egiten dutela, eta urrundu egiten dituztela herritarrak praktika politikoak izan behar duen atxikimendu horretatik. Asko hitz egin da desafekzio politikoaz azkeneko hilabete hauetan, legealdi hau hasi danetik, uste dut horrelako gertakariek bete-betean areagotzen dutela desafekzio hori. Herritarrak asarretu egiten dira, baina gainera, nolabait, gauzak beste era batean egin daitezkenaren esperantza hori ere galdu egiten dute, eta uste dut hori oso larria dela politikan. Horregatik, lehen esan bezala, interpelatu egin nahi ditugu, bai Pradales lehendakaria, bai Eusko Alderdi Jeltzalea eta bai Alderdi Sozialista honen inguruan duten iritzia azaldezaten, ze uste dut oso garrantzitsua dela momentu honetan. Eta guk berretsi egin nahi dugu, politika egiteko eta politikan egiteko beste modu bat badagoela, eta politikan egoteko eta politika egiteko beste modu horrekiko gure konpromiso osoa erakutsi nahi dugu beste behin ere, eta gaur inoiz baino gehiago osasun sistema publikoarekiko gure konpromisoa ere agertu nahi dugu Euskal Herria Bildutik.